Bueno, egun ondan hoi, eta eskerrik asko etortzia gaitzik. Aste honetan, Busturialdea Urdaibai izpide izan dugu eta harridura sartu dugu entzundakoak eta irakurritakoak. EAJ-taren beste aste horribiliz baten lekuko izan gara egunotan. Urkullu lehendakariak astelenean Guggenheim Urdaibai proiektuaren inguruan egindako adierazpenek EAJ-ko buruzagien arteko hitz gurutzaketa bat ekarri dute, ideia kontrajarriekin. Kudeaketa krisi berri bat ikusi dugu. Eta auskalo EAJ-ko lehendakari gaiaren izendapenaren ondoriozko barne krisi berri baten aurrean gauden. Dakiguna da kudeaketa eredu zaharkituaren beste islada bat dala hau, eta horregaitik esaten dugu inoiz baino beharrezkoagoa dela erregenerazio politikoa gure herriaren zati honetan. Gobernatzeko beste modu bat behar dugula. Lehendakariak Bizkaiko aldun nagusia ondoan zuela, astelenean egindako adierazpenak kable bilketa bat moduan interpretatzen ditugu. Astean zehar EAJ-ko buruzagiak adierazpen horiek zehazten saiatu dira. Baina realitatea da Guggenheim Bilbao patronatuak berak proiektua bi urtez gelditzeko eta horren inguruan hausnartzeko erabakia hartu duela. Bestalde, EAJ-ak atzo Eusko Legebiltzarrean Busturialdeko eskualdea bultzatzeko plan bat eraman du eta hor plan horretan ez du Guggenheim museoa aipatzen. Horregaitik ulertzen dugu eta berriro diot kable bilketa bat dela. Ezin dugu bestera batera interpretatu. Izan ere gogoratu duela gutxi egindako udal eta foru hauteskundetan Guggenheim Urdaibai Busturialdea bizibarritzeko proiektu nagusitzat hartuta aurkeztu zela EAJ. Gaur hemen batu gara Busturialdeko Euskal Herria Bilduko alkate eta zinegotziak, eta EAJ-ari zorroztasun eta seriotasun gehiago eskatzen diogu. Eta era berean elkarrizketarako eta akordioetarako eskua luzatzen diegu. Gure eskualdeak ezinbestekoa dauka bizibarritzea, eta ezin da egon EAJ-aren barne krisien eta kudeaketa krisien menpe. Eskualde honek gure etorkizun ekonomiko eta soziala markatuko duen proiektu estrategikoak behar ditu, eta hauek eskualdeko erakunde, eragile eta jendearekin hitzeginez eta adostuz aurrera atera behar ditugu. Argi daukagu Busturialdearen etorkizuna ez dela New Yorken erabakiko. Busturialdeak bere ezaugarriak ditu, erreserba biosfera baten bizi gara, eta gure beharrizanak beste batzuk dira, eta hauek kontuan izanik eraiki behar dugu etorkizuna. Diagnostiko ugari dugu eskualde honetan eginda, eta diagnostiko hauetatik abiatu beharko dira gauzatu behar diren proiektuak. Kontuan izan behar dugu biosfera erreserba baten bizi garela, eta biosfera erreserba honetan lan eta bizi nahi dugula.